Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen super sekretuak? Lantzen eta lantzen, entrenatzen eta entrenatzen, espero dut baietz. Gaurkoan, komunikazio esbortitzaren beste 4 puntu ikusiko ditugu. Txiki-txikitatik gizaki soziala gea. Familian, eskolan, aisialdian, kasu askotan ezta? Eta barneratzea komunikazio esbortitza altxorra da. Jarraitu nirekin eta ikusiko dituzu 4 puntu erraz eta garrantzitsu. Aurrera superfamiliak eta supertxikiak. Ezaztu supersekretu guztiak, superbotere guztiak hemen 3 liburu hauetan txertatuak dituzula. Eta zure eskura www.supertxiki.comen orrialdean. Goazen beraz esandakoa azaltzera supertxikiak bat liburuan daukaguna. 4 puntutxo hauek azalduko ditut. Lehenengo puntua. Gertatu danaren behaketa epairik gabe egitea. Bale? Bigarren puntua. Bestearen ekintzengatik nola sentitzen gean gu. Hirugarrena, gure zein behar ez dagoen asetuta. Eta laugarrena, jakin behar dugu edo gure beharra azaltzea, hau da, besteak zer nahi dugun egitea. Pertsona batek gauza itxusi bat esaten digunean, normalean 2 joera dauzkagu. Bata, sinestea, eta triste eta patxal sentitzen gea ondorioz. Bigarrena, defendatzea, haserre eta oldarkor jartzea. Askotan zer dugu egoera askoren atzean, zer nahi dugu? Umeek ere zer nahi dute? Maitatua sentitzea, ulertuak sentitzea, bere onena ikustea, eta axola zaigula, edo ingurukoei axola zaiela ikustea. Gure eskaera modu errespetatsu batean egin behar dugu. Inor gaizki sentiarazi gabe. Gure beharra modu egokian azaldu behar dugu. Epaitu gabe. Helburua ez da guk nahi duguna lortzea, baizik bestearekin konexio bat sortzea, denon onena bilatuz, noski. Marshall Rosenbergek honela esaten zuen. Irakasle batek behin esan omen zion. Genio bat zara, Marshall. Berak, ez dit balio, erantzun zion. Horrekin nolakoa naizen esan didazu. Ez ordea, zerk egin duen zure bizitza hobetzea. Irakasleak zera iardetsi zion. Lasai eta itxaropentsu sentitzen naiz zure irakaspenengatik. Neure 18 urteko semerekin konektatu baitut. Ze nahiago duzu entzun, kunplimendu bat, ala nola aberastu duzun beste pertsona baten bizitza. Nola jaso eskerron hau? Empatiarekin, sufrimenduarekin empatizatzen dugun bezala, eskerronarekin ere. Konektatuz alegia. Baldakizu zer den empatia, iritzirik gabe, horregotea, epairik gabe, horregotea. Jarri ezadazu hemen behan, empatikoa zaren bai ez edo batzutan. Eta gogo handiz irakurriko zaituztet. Aurrera supertxikiak eta superfamilia.